nik bai ditut abesti pilo bat ez direnak betagarrirentzat. Ez direlako, ni del estilo, ni en el idioma, ni en... Baina nik ez ditut egiten pentsatzen betagarrirekin. Nik hori, hasi garena esaten. Zuk baldin badaukazu gauzak egiteko grina, egin itzazu, zuretzat, ezta? Eta jazta. Ikusi izan ditu indikaktore batzuk, ez dakit, bakarren bate oso gutxi, baina ikusi izan ditut igual, ezta? Bukatzen da obra eta bukatzen da trauma batean, negarrez da. Eta jun kanpora eta hondik negarrez jarritzen zuten, ez dakit zergatik, igual modu pertsonal pasatzen nahi da, ez dakit. Hau azken finean jolas bada. Geuk sortute dauen gauza bat ez dugu itzen. Geuk aldiro sortzen dugu. Ez dakigu zer egin eskuekin? Ez dakigu? Zertarako dire eskuepez? Benetan, benetan. Hori falta dugu, baina hori dator erakaskuntzatik eta etxetik eta ez ikutu, ez hartu, ez jo, ez egin, ez hartu mailua, min hartuko duzu, ez hartu atxurra, min hartuko duzu, ez ikindu landatzeko arbola, ez... Eta moztu. Eta horregaz lortu dugu gauza bat, eta zertarako diren bez. Sormena da, bakoitzak barruan daukan zeo zer azalaratzea. Izan daiteke idazten letrak, izan daiteke abestiak idazten, izan daiteke zure zaletasunak baldin badira beste moduko batekoak, zure esparru horretan, baina zure barrutik sortzen den zeo zer azalaratzea. Aurrak gara, umea gara, eta gauza asko sortzen ditugu. Barneak eskatzen dizun zerbait adierazteko beharra, eta erabiltzen dituzun bideak. Hori ez da erakusten den gauza bat. Hasten garenean, nahikoa izango litzateke bai etxetik eta baita eskolatik kapazitate hori sustatzea ez galtzeko. Deno jaixotzen garelako sormenen kapazitateaz. Marraskixe, kantue, musikie, eskulturie, modu bat adierazteko berak gure dauen hori edo sentitzen dauen hori. Zuri gustatzen zaizurako eta zure gustorako egiten duzun zeo zer. Komplejua dela, komplejo egiten gaituela pentseti zaila, zarik zen dira zaila. Ume batek 3 urteaz marrazten dago eta ez dabil sortzen dabil uste da. Ondo edo beto itxie, horregon nik uste dut zailtasunaz. Ondo edo beto itxie, marketan ditugun joku eremu eta arauen baitan. Hau da, ume batek entzuten duenean musika mugitzen hasten da. Joera izaten da, geheldigon edo kantetan hasten da, segun eta ze medioan mugitzen garen, lagatzen dotzuegu edo ez, edo bideratzen dugu umearen kapazitate hori amendik edo handik, edo moztu egiten dotzegu kapazitate hori, gu nahi dugun modura erabiltzeko, ez? Nolabait ere mugatuz goazela gizarte hontan edo ziketa modu hontan edo ez dakit nola esan mugatuz doaz eta halako baten, disiplina batean zehaztu behar duzu zure burua eta disiplina eta horretara mugatu sormenarekin jarraitu nahi baduzu. Zaila da, igual, jendearen txaloa jasotzea, hori da, baina sortzea zure gustorako nik uste dut ez dela zaila. Hori baldin bada lehenengo bete beharrekoa, zure gustokoa izatea, zuri gustatzen zaizuna egiten duzu, eta hor bukatzen da. Badirudi dela astroen gauza bat, ezta? Edo izarrek egiten duten gauza bat, ezta? Baina nik uste dut pertsona orok daukagula eta izan dugula sormena deritzaion gauza zoragarri hori. Dain. Gu normalean izan gara talde bat, funtzionatu izan duguna beti a la orden. Hau egin behar da, venga, denak disko bat egitera.
igual pasatzen dugu urtebete, eta batean esaten dugu, bueno, egin beharko da izka bat, bai, eta noizerako, egon behar du, euki behar ditugu 15 abesti, ez dakiz datarako, eta jende guztia ezten da, esaten izuna, bakoitza bere esparruan, lan egiten. Printzipioz da, gitoi bat dakozu eta gitoia defenditu. Orduan, printzipioz, ez da komplejia de gehiagik. Gero ja, paperean sartzen zoazen enean, igual zuri norberari galdera sortzen zaizkio. Ez dakit, gidoiak esaten du, hau, eta nik guain joan behar detela ez dakit dona, baina, karo, hau nola egiten da, edo. Orduan, nun hasten da bertso eskolan, hasten da astero biltzen, hasten da laguntaldien bildu eta bertsotan itxen. Bai, lana eta nekozu gainera. Neuke amasatzen dut toneladak buztina, muitzen dut toneladak pixue, toneladak urtian zehar. Ze egin behar da, hori ikusten duzuena, masau, baina imaginatu, egin behar direnean, kilo eta erdiko buztinezko edo moltzuak egiteko 50 pitxar. Gustau Itxajat bertsotan aurretik, hartzie tarte bat neuretako eta pixkat kontzentretako edo egokitzeko ordu betien edo 2 ordutan jaso biotelako informazio asko eta aldi berien helarazi, ez? Proiektu baten aurrean, beti denpora pentsateko behar izaten dugu. Eta hori da gaur egun ez dana baloratzen. Goi ez atokorrer. Eta orduan ez dugu pentsatu bez egiten, eta ni behar dut denpora pentsateko. Eta ez badut pentsaten egunez, gabaz, baina pentsatu egin behar dut horretaz. Eta batzutan, okurtze jatzuz, gauza batzuk, interesanteak.